zapatuen Bilbora joango gara parrandan. Etorriko zara, ez da? Zer erosi barko dugu, ara joateko. Uste dut peiori tipo bate paseta dutzola, baina ez dakit, niri bildurra emoten erosten ibilteak. Ganera, kuadrillaren entzate dozten badozu, gero zer ingo zu, zuk orde danona etxean? Bai, klaro, hori da, nik danontzako erosiko dut, eta gero, banando ingo dut. Ganera, diru apur betetan badut. Zu jota zauz, atrapeta masailue arazo larri baten sartuko zara badakizu? Trafikotzat joko dabe, eta hori delitua da. Kartzelan amaitu gora dozu? Astu olako mobidak. Orduan zer? Hobeto Madri Maria etxean ere iten daben ezagun bateri erostea? Hori badagura dozuna, nire ezagun batek bere aitzen hortuan eriten deu. Jo, eta aitzek ez dinotxo zer? Horregaz bere arazon sartu leike, ez? Ez dut uste, kantidade txikia bada. Bai, baina hori bere trafiko antzat joal dabe. Naiz eta norbera kontsumitxeko dala esan. Kontuz horregaz, esan da ustie, oindela gitxi plantazio bat topatu dabe nonon. Eta antza arazo larriak uki bauz. Baina adin bakoa bazara ez da eser pasetan, ez? Asko jota be, izun bat imiliko dutzi egurasoi, eta horregaz kitu. Ez pentsau ez, oindela gitxi nire lagun bat arrupatu dabe. Eta epaiketak eta beste kontsu batzuk uki dauz. Behar bada, adin bakoen zentro batez hartuko dabe.